Gurekin dugu Jaun Andreok Iñigo Almorza, tratantea, arratsaldeon Iñigo. Arratsaldeon Xabier, urte berri honda noi. Ondo algara. Primera. Bai. Bueno, ba, berriz ere animaliekiko tratu txarrak edo ustezko tratu txarrak izpide. Bai, aspaldi honetan itxuria, sensible ondi xe do, lozego eta dako. Bueno, ba, Gabonetako ekitaldietan, errege kabalgatan, esate baterako animaliak erabiltzen dira, eta horrek hautsak arrotu ditu. Askekintza elkarteak, festak ospatu, animaliak askatu, kanpaina jarri du abian. Nere aliasek emango digu, ekin... ...bide honen berri. Euskal Herriko jaiak nola nahiago dituzue, animaliekin alagabe? Animaliekin. Bueno, ba, animaliekin, baina depende ez animali den. Ni kontra, ba, animaliak sufritia, ba, gizki ikusia lako, ez, bate guztetzen animalia sufritia guztia, así que... Nik ere joan sufritia ingo bintzat. Animaliekin, baina ondo tratatzea, bestela ez dakita sustatzen dira taula eta hori ez da ona bere jentzako. Nire erabiltzea ondo iruditzen zizkit, bai, hau da, divertia garriagoa egiten da animaliekin. Ezken nien, ezken gintzak izalatzea deuna da, bezetan animaliak erabiltzen diala, eta horrek zuzenian bortxatzen duela behin eskubidea. Eta horren, guzti horren oinarrian dago espezismoa, horretzen. Da, diskriminazio espeziagatik, ulertzia, beste espezieko individu batek, norbanako batek barkatu, ez duela eskubideik. Gizaki batek erreko bintzitzen diogu, aska izateko eskubidea, baina animali bati ez. Baina era berean sufretzen badugu eta sentitzen badugu hori injustu da, eta askatasuna errekonozitu behar dugu animalie. Eta kabalgataren adazkenean, beste adibide bat. Osa, animalia jateko erabiltzen ditugunean, jasteko esklabotzen ditugunean, esperimentatzeko edo aizialdirako, beste adibide bat. Kabalgata da, beste adibide bat, bakarrik. Ez ez da oso zaila, zertik, ja tradizio oso luzia da, ez da, animalia beti da, nik ibili dira probatan eta hola, eta orduan, bain aldatzean ikuste oso zaila dela. Animales hay que respetarlos. Hay que respetarlos como a las personas. Hombre, animalia jartzea azkenian xarma espezial bat emateio eta puntua oiondo hau. Nik uste jendia atxe egiten duela eta nezakit. Santo Tomasen adibidez, txerria eta oso ongi hartze dugu normalen da. Beho, bai, beti bezala animalien kontua pixkat eskutik eskapatzen zaigu. Animaliak ez dira guriak, animaliak aski izan behar dutela. Eta horretik, gure mezua da oso argila, animaliak ez ditzagun erabili, ez zertarako. Eta adibidez, ba, jaietako ez da. Ez dugu pentsatzen animalidan, eta... Ba, ez dakit, agian zerbait egin behar da, ez dakit. Animaliak erabiliko nituzke, baino beti ere, ba, tratu ona jasotzen dute, badute, eta jendeari, ba, ez dakit, tratu ona azkenean sustatzen. Bai pertsonalki eta bai orokorki. Udalakin nahi dut bildu guain, ez bakarri Donostiako udalakin, baizik eta Donostien guruko beste udalakin. Eta problematik hau azaltzeko eta ohartarazteko animaliak eskubide dituztela eta kontuan hartu behar ditugula. Beno, Iñigo, ikusi ditugu irudiak, entzun ditugu iritziak, animaliek horrelako egoeretan errege kabalgatan zaldiek edo Portugaleteko kasuan idiek eta sufritu egiten aldute. Baina guzti guat, ez, Xabier, eta esan guzti zehati. Garbijak, ba, kasu hortan, ez, Portugaleteko kasuan, pairi horrek sustau indiela, eta, bueno, baino... Petardo batzuen gatik, dirudien. Hor txezak arazua. Eta ez du garritzekoa. Hori dok, baina zeinek etxok ikusten txakur bat, sustauta, eta jabi eutzi ezin da txakur bat. Eta ez dok ezer gertatzen. Irisak dielako kontestutik eta zen dira gauzak, magnifika dut ditu gauzak. Segurtza animali edin eta ez dien, sekulako desberdintasunak ditu hor, ez? Eta irisekin, saldisekin, eta bar, beti gade gorsa, ba, kaso hortan, iripare horren bezala, susta hor ditu. Ez toko beste zerre, Javier gero utzik itxok eta atzea bere lanea. Punto. Animali hor sufrien jo, ez, susta hor indok, hortan dakor do, nese matxakur sustatzen juke egunero, da inok ez txokiltza iten horri buruz. Beti gaitu gauza gordinena, beti ardi haueke, ez que hemen kontestutik etatzen dut dana, eta benuten dien imagen ape beti ditu, o iribat mingaineta eta, o hemen parra daula gana espanetan, hola azten baitiok, beti dago etiok osake zehatik, baina ez to, netzako tratu txarrik etxeak. Kasu batuta baldin mago, sigortu inbida, de acuerdo, baina hori antzar hori eskutan hartzi hola, ez to gineko tratu txarrik. Txakurrekin ere baduk aspaldi honetan modako kirol bat, txakur krosa edo kanik krosa edo deitzen zaiona,
eta Ike hori beste zenbait ohiturarekin konparatzen duk. Bai, Xabier, eske harritzegatakena gaidez askekintzan kasuen, ez? Askekintzak itxeok talde bat, eta nik oso zilegidan talde bat, eta nik gauza batzuk apoiatze ditu bat talde honenak, baina beste batzutan harrituta gehatzen, no? Zatik alde batetik, hiri probak, saldi probak, errege kabalgata horredanen kontra jarek, eta beste alde batetik sustatze gitzuek kanikrosak adibidez. Zet ezberdintasun dago, hiri batek harri bat eruan, o saldi batek harri bat eruan, o karroza bat eruan kabalgata baten, ero txakur batek pertsona batetik tirain. Eta esaten duena, osea, animaliak aske, eta justu kanikrosadok animalisa lotuta joten dame ekintza bat, ez dok korrika ikieta txakurra onduan, baizik eta tirak ahutia, eta hauek, konkretuki askekintzak, ba, bere Facebookian eta danian, partizipatutxeok, eta gainera sustatutxeok, eta gainera defendutxeok kanikrosa. Orduan, hor gehatzen du pixkat harrituta, ez? Eta gero, ba, behak esaten dame askotan, ez? Ba, pixkate gure aurka dela, o profesionalen, animalien munduko profesionalen aurka dela, profesionala gazelako eta diru eta atzen duelako horti. Baina, justu, haue danak, askekintza tolako talde danak, patrozinatze dituenak, dituk, albaitaritza klinikak, pentsua almazenak, txakurren animalien, orduan, maskoten mundu ahak honen danan atzetik. Naiz da, hemen daen jende batzuk, nire hauz nao, ba, eukitzia berak, intentzio honak, eta zera, horra atzeti dauna beste mundu bat, zehati beti sartetxuk animali. Ez dau, errege kabalgatana, itzeiten dok ponisena, itzeiten dok hauntzena, itzeiten dok saldixena, itzeiten dok irixena, txakurren eino gotxo itzeiten. Mutilazio danan kontra jaek. Hau da, adarra mostia eta horre danan kontra. Ondo iritze gatak. Baina aldiz, sustatu ite joek, esterilizazioa. De esterilizazioak, kapatzi animalisea. Lopasak beste izen batekin, albaitari batek egin da eta, baina esterilizatzea kapatzia dok. Ik horri animali horri bere ernalkuntzako borondate hori eta umiak eukitzeko borondate hori kendu itxekak. Baina hori dana bueltia emunda saltze juek esan ez moban favorea ditxekatena. Hori dok, beraien normetan adibidez, garbi ipitze juek.